Bueno, bigarren hitzartzearekin hasiko gara. Amaia Alvarez Zuria eta June Fernandez kasete dauzkagu gurekin. Hitz batzuk beraiei buruz ere, Amaia idazlea, ikertzailea, literatur kritikaria eta EHUko irakaslea da, hizkuntza eta literaturaren didaktika sailean. Feminista euskaltzalea, pixkat ikuspegi horietatik aztertu izan ditu, literatura, hizkuntza, komunikazioa, antzerkia, hezkuntza, hainbat esparrutan aritu izan da, ikertzen. Bereziki aipatu nahi nuke, literaturaren alorrean, euskal emakume idazleak berreskuratzeko egiten ari den lana. Gainera, guk jakinen egiten duguna egin, nolabait badator bat, eta gainera, azpimarratu nahi dut, hemendik egun batzuetara, Zira Crespo eta biak antolatu dutela egun bertan, 20. mendeko euskal plazandreak etendako loraldia ikastaroa. Nik uste azpimarragarria badela hori ere. Eta, hainbat argitalpen ditu aldizkarietan, jakinen ere bai, argitaratzaile, koordinatzaile modura ere bai, eta, lehen aipatutako gaiarekin, azken liburua Zuzi Iraxegia, Euskal Emakume idazleak eta literatura klasikoa, 2008koa. Eta June, baita ere kazetaria, eragile feminista da, baita ere euskeratik eta genero auzietatik ardaztu izan ditu bere proiektuak. 2010an Pikara magazin sorreran egon zen, eta 10 urte hor jardun zuen, eta geroztik kazetari autonomo, freelance edo dabil, hainbat komunikabidetan egin du eta egiten du lan, Pikara magazin, Argia, Txap, Diagonal, El Salto, Berria, Viento Sur, eta bar. Eta gaur egun Iruki La Rosa kooperatiba transfeministan ari da lanean, eta, kazetaritza liburuak ere baditu idatziak. Eta, biek lotzen dutena kasu honetan, eta gaurko hitzaldiaren mamiratorri eta hain zuzen hori da, Mario Kerrak nola esan izan bollera euskaraz, hau 2023an argitaratu zuten, eta, hizkuntza adierazkortasunaren beste ikuspegi bat ematen digu euskararen, hizkuntza minorizatu baten eta sexu-genero disidentziaren intersekziotik esan dezagun, hor kokatuta, zuena da hitza. Bueno, a ver, hasiko gara. Ez daukat Mirenen ahots gozoa, sentitzen dut hori izango da azteko lehenengo barra. Baina hemen gaude, egunon, eskerrik asko egoteagatik, eta eskerrik asko jakini gonbidapenagatik, eta hori gonbidapenagatik, hurbildu. Vale. Vale. Eta, hemen gaude June eta biok. Kaixo, June. Kaixo, Amaia. Eta kontatuko dizuegu Mario Kerrak proiektuaren inguruan, ze kezka, ze hausnarketa eduki ditugun, gaurko gaiarekin lotua. Hori da gaurko lana. Bueno, hasteko Euskararen adierazkortasuna eta esan indarra. Zer da adierazkortasuna, zer da esan indarra. Hizkuntza biziri dagoenean, efektua edo bizitasun hori transmititzen diguten hitz eta espresioak izan daitezke. Izan daiteke hori, ez da? Irakurketa bat. Pegatu gehiago. Vale. A ver, hor, hobeto. Vale.
Orduan, gai honi behiratu diogu hurbilpen diferenteetatik. Hurbilpenetako bat izan daiteke filologoarena eta euskara irakaslearena. Eta hor, hitz egingo genuke gaitasunari buruz, zenbat eta gaitasun handiagoa eduki orduan. Eta errazago hitz egingo dugu eta topatuko dugu hitzak, erabilerari behiratzen badiogu. Zenbat eta gehiago ezagutu hizkuntza orduan eta gehiago erabiliko dugu. Eta zenbat eta atxikimendu handiago eduki, erosoago sentituko gara. Bueno, hori izan daiteke alderri teknikotik behiratuta. Beste ikuspegi bat izan daiteke belaunaldi artekoa. Garo, aurreko mendean jaio bagara, eta internetik gabeko garaian jaio bagara. Gero, sare sozialekin eta globalizazioarekin eta teknologia berriekin, ikusten ditu gazteak hitz berri pila bat erabiltzen. Adibidez, adimen artifizialari buruz hitz egingo duzu bihar, hitzaldi baten ez da. Gaurko gaia da. Nola hitz egiten dugu adimen artifizialari buruz? Nola izendatzen dugu kolokialki? Zer esaten dugu? Adimen artifiziala erabili dut gaur goizean. Gustatu zait ikustea adibidez. Etxe bateko miluzen, deitzen diotela, adimentzu, ez dakit entzun duzuen. Adimentzu osatutako kantua. Edo nire ikasleek ChatGPT-ri deitzen diote txati. Hori ere entzun duzuen. Orduan, nola deituko diogu kolokialki euskeraz? Hori izan daiteke pentsatzeko gauza bat, bai? Baina gaur, hitz egingo dugu Euskal Marioker feministen ikuspegitik. Eta kontatuko dizuegu 3 urteko proiektu honetan ze kezka, ze galdera, ze hausnarketan topatu ditugun bide horretan. Bale, hasiko gara lehenengo kapitulotik. Bale, eskerrik asko gonbiteagatik, eskertzen da gainera aurpegi ezagunak ikustea, pizkat lasaitzeko. Proiektu hau Mariokerrak liburuaren erroan dago zinegoak enkargu bat, zinegoak ezaguna da zinemaldi moduan, baina proiektu kulturalak ekoizten ditu, ez? Orduan nik enkargoa jaso nuen euskara eta sexu disidentzia uztartzen zuen proiektu bat diseinatzeko, ez? Ez nintzen igual oso originala izan, gogoan nuen Aitora Aranak txalapartan bere garaian 2006 urtean esango nuke publikatu zuen gehi hiztegia, eta pentsatu nuen baliokide lesbiano bat sortzea edo, ez? Orduan horretarako, alde batetik txalapartari baimen askatu nion, eta azkenean gehiztegia izango zen oinarri importante bat, gehiztegian ere praktika, oro har sexualitateari lotutako hitz asko zeudelako, eta baten bat ere komunitate lesbikoari lotuta. Orduan, baimena emateaz gain, txalapartatik interesa adierazi zuten, pres geundenean liburu forma emateko, eta hor gerora izan genuen Garazia Arrula editorea bidela Frankenstein honekin zeo zertxukuna sortzeko. Orduan, oinarrian zinegoakeko webgunean 2 edizio egin genituen. Ni ez nintzen honetan aditu, orduan Amaia Alvarez Uriaren gana jo nuen, 2 arrazoiengatik. Alde batetik,
Euskararen erabilera inklusiboaren alorrean erreferente nuelako, eta bestetik, ez dakiz urtetan izan ziren Dimako topaketa lesbianistak, 2010ean, berak aurkeztu zuelako proposamen bat, gero azalduko du hobeto, baina nola zan boiera euskeraz, soropila berba proposatu zuten, gero bidetxo bat egin zuen nahiko interesgarria eta divertigarria hausnartzeko, ez? Orduan, Amaiaren gana aditu moduan jonuen berak sortzeko proiektu hau, baina eskerrak berak prozesu parte hartzaile gisa irudikatu zuela, eta orduan lehenengo urratsa izan zen Euskal Herriko biboiera euskaldunen gana jotzea, bai idazle, bertsolari, musikari, aktivista eta barrei, galdera jakin batekin, ez? Zeintzuk hitz erabiltzen dituzun euskeraz zure identitate eta praktikak izendatzeko, ez? Eta hor, maileguen kontua ere ateratzen genuen, ez? Adibidez, marimutil eta marineska, ez? Butzfem hori esateko, edo lesbiana golden, edo heterokuriosa, gure artean oso ohikoak diren hitz horiek, ia euskeraz esateko modurik zeuzkaten, eta ia bestelako hitzak ere zituzten, ez? Orduan, hortik sortu genuen hitz laino hau, eta baten bat kontatzearren hor agertu zen genealogia bat, nola aktivismo boieroan egin den bilaketa aktibo hori, adibidez, 80. hamarkadan egameko boierek pipero pila asmatu zutela, Ainara Zarazketa Potxor eta Klitxoko musikariak potxorbero ekarri zuen, Zarautzen potxorbero sexu askapen mugimendua sortu zutelako, Eli Pagolak kuku ekarri zigun, azken urteotan oso bizirik dagoena, kuku bai boiera eta baita ere kuirrak izendatzeko, Don Campistroni eskatu genion Bekatorosak liburuaren izenburu hori azaltzeko, eta aipatu zuen, Nafarroan aditu zuela, bati baino gehiagori LGTBI zirela izendatzeko modu bezala, eta interesante egiten zitzaiola Bekatuaren apropiazio hori egitea, ez? Eta holan bebai lagun artean, ez? Adibidez Maider Agerregik lesbiama ekarri zuen, pizkat ni lesbiama naiz, orduan ez naiz egokien horri buruz hitz egiteko, baina hitz jolas bat kutsu ironiko bat zeukana, Alain Agirre kapazitatea, Danilo Zarrugartek gremiokoa izatea, eta ez? Orduan gainera, audioz jaso genituen, liburuan idatziz daude, baina nahi duenak audioak entzun ditzake Zinegoakeko webgunean, ez? Orduan horixe, holan ondorio moduan bain sumatu genuen nola gehiiztegia oso sexuala zen, eta aldiz kostatzen zitzaigun asko topatzea sexualitate boieroari lotutako hitz esplizitoa, jendeak ez zituen botatzen. Azkenean horri lotuta, bigarren edizioan Ana Jaka idazleak egin zituen, saiakera batzuk, neologismo moduan berak asmatuta, adibidez potomingus. Aluan, pikuan edo pototan mingainak egindako jolasa, adibidez, ez? Eta hor egon den kezkabe bai izan da, hori, maileguen inguruko eztabaida, ez? Igual zuk azalduko duzu hori bai. Claro, hasierako galdera eragilea da nola esan boiera euskaraz. Karo, boiera gaztelerazko hitza da, eta hori darabilgo euskaraz, gaur egon, hori dago bizirik, horre dauka esan indarra zuzen ere, baina badago hitzik euskaraz gauza bera adierazteko eta esan indarra eduki dezakeena, hori zen galdera eragilea. Baina kontuz, ez da garbiz alekeriatik sortutako galdera bat. Da, ikertzaileen kuriosidadetik edo gure esperientzian gu euskaraz bizi gara eta gogoeta hitzak egongo dira. Bilatu behar ditugu bagara, orduan baldin bagara, izenak egon beharko dira. Eta hortik abiatuta. Junek aipatu izkigu batzuk, baina pentsatu genuen, bilatzen dugun bitartean, sortuko ditugu, olastuko gara pizkat, ze gertatzen den. Eta,
proiektuaren aurretik sortu genuen Zoropilitza. Zer gertatu da Zoropilitzarekin? Bueno, zuek imaginatu bi lagun, bi euskal boiera, kafe bat hartzen, te bat hartzen, eta esaten, a ber, venga, guk sortuko dugu hitz bat, izena. Venga, bela, sororitatea, izpatasuna, oso importantea. Hori, omerra, venga, soror, ba. Eta gero, boiera gara, bale, euskara sopila, baditugu aurrekariak. Venga, Zoropila, badaukagu hitza. Komentatu genuen gure lagun euskal boierekin, Zoropila gara. Eta Nafarroako gure lagun euskal boierekin, guia Zoropilekin, bale. Nafarroako lagunek esan zuten, ze polita, venga, kamiseta bat egingo dugu, Nafarroako Zoropil feministak. Kamiseta eta guzti ze ondo, bale. Bapatean, Kriston gatazka Nafarroako euskal boieren komunitatean, zergatik eta ikusi nuenagatik Leroy Merlineko panel handi batean. Erosi Zoropila zuretzeko lorategian ipintzeko. Eta ez ziren ari boierei buruz. Orduan, belar motz hori, mai, espez ezateko. Euskara zantzak Zoropilitza dago, behituzu, zelako kasualidadea, kendu digute hitza. Bueno, eta uste dut hori zela bihotzekoa jota, Zoropilitza, boiera esateko, bai? Baina, bueno, sorkuntzak horrelako gauza dauzka. Bai, nik uste dut, bueno, lehen ez dut aipatu ez, baina, karo, nola esan boiera euskera, basteko boiera ez, euskal mugimendu feministan ez, boiera, inoiz ez da berandu boiera izate erabakitzeko, hori ego Euskal Herrian, klaro ez, eta hori Itzaro Bordaren ekarpena ere importantea izan da berriro ere autokritika hori egiteko ez, uste dugula boiera dela Euskal Herri osokoa, eta aldiz, Ipar Euskal Herrian guin izango litzateke, frantsesetik ekarritako iraina. Orduan, karo, nik orain ikusi dut aldatu dutela, Elujarren adibidez, boiera nola zan bilatzen baduzu, orain lesbiana eta boiera agertzen da, baina proiektua abiatu genuenean bakarrik lesbiana agertzen zen, ez? Boiera zegoen antza onartua. Orduan ikuste dut, ikusteko ze hitzek ibilbidea daukaten eta zeintzuk ez, azteko irainaren indarra, ez? Onartu, eske queer ingelesez esan nahi du okertua, ez? Arraroa eta erabilida irain moduan, orduan ingelesez indar bat dauka, eta euskeraz azkenean emango diogu indarra, baina azalpen bat eskatzen du, zergatik queer zer demontre den queer, ez? Aldiz, boiera, gainera, haua betetzen zaizu, ez? Orduan, bueno, nik uste dut hor sumatzen dela, edo nik irakurketa hori egiten dut, ikusterakoan agertu diren bilaketa horietan zeintzuk hitz izan duten arrakasta eta zeintzuk ez, bat da indarra, eta beste bat da, ez dakit, musikalitatea edo jolasteko ematen duen bidea, ez? Adibidez, kuku, nik uste dut dagoela gero eta datuago, kuku zelan zaudete, eta hori ja bada, ez, keinu moduko bat. Eta, bueno, Mario Okerrak nik uste dut izan dela nolabait Amaia Alvarez Uriaren ekarpena, eta esango nuke Zoropilak baino hobeto funtzionatzen duela, nik Tinderren ikusi nuen behin. Ilusio itzela egin zidan, Tinderren sartu, eta ikustea boiera batek bere burua definitzen zuela bioan Mario Oker moduan. Bueno, euskal zena du, euskal hitz batetik abiatutakoa da, Mari oso emankorra da, iraina sortzeko oker biziri dago, eta bueno, ez da nahi ere, nik uste aldaera berri bat hartu duela, eta bueno, badala funtzionala, funtzionatzen duela. Beraz, bizi luzea Mario Okerritzari. Bale, gure proiektuan lehenko urtea izan zen aipatu dugun losategi hori.
Baina, glosategia bukatuta ero, gogoarekin geratu ginen, nahi genuen jarraitu, nahi genuen sakondu. Eta orduan erabaki genuen, talde lezo feministen gana jotzea, eta galdetzea zeintzu ziren haien praktika linguistikoak euskara erabiltzen duzue, ze bat erabiltzen duzue, ze hitz erabiltzen dituzue euskaraz. Eta, galdetuen belaunaldi diferentetako taldei, lurralde diferentetakoei, eta, gauza interesanteak jaso genituen. Azteko. Bai, euskaraz hitz egiten dugu, baina terminoak ez, erabiltzen ditu batez ere inglesez, gazteleraz, dano bezala. Eta orduan zein zen haien jarrera, egia da, ez dugu euskal hitzik erabiltzen, ez dugu euskal terminorik erabiltzen, egia da, ze txarto, bai, egin beharko genuke euskaraztena. Orduan, karo, ez da hori bilatzen genuena, ez zen hori bilatzen genuena. Galdetzerakoan euskaraz egiten duzue, lortu genuena, izan zen, komplejua, errua, piztea. Eta zizkurmen eta bioen barruko euskaltzaina atibatzea, bai? Eta hori ez zen gure asmoa. Bale, orduan, ikusi dugu, belaunaldi, gero eta euskaldunagoa dela mugimendua, eta, kontzientzia biztu dela, eta, arirela proposamen egiten. Eta horrekin batera, fijatu ginen, hitzekin batera, irudia ditugula, bai? Zer gertatzen da, ez da dena hitzak, behitu ingurura, ikusten duzue kuadro hori. Ikusten dituzue hor ditugunak, ikusten duzue horko irudi hori, edo belarmetak hor egotegian. Gauza asko eta fondoko laburuak eta txapela. Gauza asko kontatzen digu leku honek, bai? Eta hitzek badituzte iruditeriak, imaginarioak, eta guk hori ere ezagutu nahi genuen, bai? Horregatik, galderak bizkat sakondu genituen. Bai, belaunaldiena polita da, adibidez, txiki 7-20ko kideak gazteizkoak esaten zuen bere garaian jendeak deitzen ziola la baska. Osea, hain zen erdalduna mugimendu feminista eta boieroa, ez? Eta gaur egun aldiz, bai Argi Lertxundi, Gatze Izagirrek, oso argi ikusten zuten, hori, kontzentso moduko bat dagoela, sexu disidentzia gorpuzteko, borrokatzeko, hizkuntza disidente bat erabiltzearen autua. Eta hori ere ez soilik Gipuzkoan, ze justu Argi eta Gatza aipatu ditut, baizik eta baita ere Iruñean, Araban, hor ditugu Sokorak, adibidez Agurain aldean, ez? Orduan, Gatzi Izagirreren argazkia hor daukazue, bekoa da, eta berak dardarine ekarri zigun, superpolita iruditzen zait, asmatzen duzu zer den, ez? Nahiko grafikoa, eta bai bera ez bitarra da, eta ekarri zigun ez bitartasunaren gaia, eta nola alde batetik, hori azken urteotan nahiko modan dago, euskara ez binarioa, da nere Sarri Ugartek ere hausnarketa egin du,
Eta horrekin kontatu nahi dizuet, liburuan sartu ez den beste kontu bat da, Euskararen erabilera inklusiboari buruzko tailerrak eman ditudanean, nire lehenengo saiak ere izan zen, Irene Arraratzeri kontsulta egitea, ez? Adibidez euskeraz, genero marka gutxi daude, baina aidetasunarekin daukagu alako, ez dakit korapilo bat, ez? Baina neba arreba ez dakit zer, gainera zure burua eta bestearena definitu behar dituzu, eta zer egin horrekin. Eta, berak egin zituen ekarpen batzuk, ez? Uste dut adibidez aititea, igual arbaso, demagun, ez? Baina gero hasi naizenean galdetzen pertsonaz bitarrei, gauza politak atera dira eta oso sormenari lotuta, ez? Eta batzutan inkluso gumeen asmakuntzak dira, ez? Orduan, elkarrizketa ginion Elena Urkori dela Bartzelonan bizi den irundar bat, aktivista kuirra, eta bera ez bitarra da, eta ez dut gogoratzen, baina bere ilobak asmatu du ez den ez osaba ez izeba edo biak izaba uste dut, alako zeuzer, ez? Orduan, guai iruditzen zait ikustea nola hori, belaunaldi, estrategia diferenteak sortzen diren askotan jolasetik eta batzutan izan daitezkela aktivismotik alako jesarriko gara eta asmatuko dugu formula bat eta batzutan oso modo espontaneoan, ez? Eta hor agertzen da, azken urteotan Egam Nafarroatik sortutako soka egitasmoa, ez? Daukagu Itanoa, eta Itanoa oso binarioa da, tokatanoka, orduan, zer egingo horrekin transfeminismotik eta binarismoa gainditu nahi bada. Eta horrago beste galdera potolo bat. Orduan, baditugu zenbait proposamen. Eta orainik ari gara denok pentsatzen. Garazik aipatzen duena da. Bere proposamena da, denok noka egitea. Adibidez. Edo nahaztea, adibidez, ez? Edo nahaztea. Eta Iruñean, Egamekoek proposatu dute soka. Eta izan litzateke bien arteko forma bat. Horre bagoaz neutrora, unisexera, bai? Bale, beraz. Barkatu, gauza bat, ezke bai, aztu zait hori, justo engatzen ekarpena gure proiektuan, besteak beste izan zen, karo, Itanoari buruz kezka sortzen denean, Itanoa binaroa baldin bada, alboratu behar dugu, eta erantzuna dela, inondik inora ere, baizik eta kuirizatzea, ez, nola bait, Itanoa aldrebestea edo okertzea, eta bapatean, marika eta travestien artean nok arabiliko dute, edo gatzek esaten zuen. Igual Itanoa da bide bat, karo, euskeraz, gaztelaniaz edo ingelesez egiten den galdera hori de zeintzuk dira zure izen ordainak, ez? She, they, ez dakit zer, ella, el, ez? Itanoa izan daiteke bide bat galdetzeko aurrean duzunari nola nahi duzu zurekin hitz egitea, ez? Hori da, garo, kontua da, kontua da kontziente izatea darabiltzagun hitz egitura espresioetaz eta erabakiak hartzea. Orduan izan litzateke pizkat hausnarketarako proposamen hori eta elkarrekin bada asko zobe, bai? Eta liburura bueltatuta, esan dugu lehengo kapituloan jaso genuen lehengo urteko glosategia, bigarrenean talekin egindako elkarrizketak, eta hirugarrenetik aurrera, badaukagu alde batetik, irudikapenak, ze irudi ditugu gure imaginarioan, euskal kulturan, euskal arteetan, boierak agertzen direnak adibidez, edo Mario Kerrak oroar, bai? Libururako, fijatu ginen, boieretan. Zenbat boiera daude euskal zorkuntzan. Zer uste duzue, gutxi asko, ondo. Gero eta gehiago daude personak sekundarioak literaturan. Hori modan dago, ez? Baina, oso gutxi topatu genituen. 2024an, bale? Eta, horrekin kezkatu ginen, iruditu zitzaigun oso esanguratsua zela, bai? Eta horregatik aipatu dugu imaginarioa eta referenteak. Baina badaude,
Eta justo liburua publikatuta ero, txatzan, entzun genuen, Nafarro aldean badaukagu kolektibo bat, Altza Lili deitzen dena, eta queer kabareta egiten duena. Eta exiliotik bueltan, euskararen inguruan elkartu direnak, herrian queer eta marioker, eta trans, eta Lili bizitzeko, eta altzatzeko. Eta zoragarria izan zen. Bai, zoragarria, exilioaren gaia agertzen da bebai liburuan elkarrizketatu baten hitzetan, zebera Maite Elorrio, Bilbotarra, seguro asko, bueno, Elorriotarra, ez? Baina berak Elorriotik alde egin zuen Londresera eta Londresetik Bilbora, ez? Orduan izan zen, bueno, berak Euskaldun zaharra da neurri batean, etzean euskera da hizkuntza, baina bai, bere bizipenean euskera zen, familia eremuan erabiltzen zuen hizkuntza bat eta ez militatzekoa edo ez da bere boierismoa bizitzekoa. Orduan Mario Kerretan parte hartzea izan zen, bueno, lehenengo urratz bat, baina tipiko, ez, nire euskera ardoiluta dago, ez dakit lortuko dudan, ez, gai honi buruz euskaraz egitea, eta hori ere Maianek, Maiana, barkatu, Maiana Altza Lilikoa antzeko esaten zuen, ez, nola, Nafarrako boiera izan da, Parisera joan zen, eta hortik euskera galdu egin zuen, ez? Orduan, bueno, aldarrikatzen denean, hemen dago Armairu Lekeitioko kolektiboak egindako pegatina bat euskal sexilatuak etzera, ez? Igual behar genukeen erreparazio horretan, hizkuntza eskubideen ardatza importantea dela, ez? Eta ez bakarrik kanporako migrazioak, baizik eta arnazgunetatik edo landaren mutik irira, nire kasuan ere, nera bezaroan mungialdean bizi nintzen, eta ensegida ikusi nuen San Franzela nire arnazgunea queer moduan, baina horrek suposatzen zuen euskera galtzea urte asko luzez, ez? Orduan hori Altza Liliri dagokionez, eta gero liburuan ere ez dugu sartu, justo gerora Albina Stardastek elkarrizketa egin zigun proiektuari buruz Bibasueken, eta kontatu zigun berak Iruñan tuli-tuli hitza, bueno, ezapidea edo berreskuratu duela, eta tuli-tuli da historikoki Iruñan kruizina izendatzeko formula bat. Kruizina da, ez ezagunekin sexua bilatzeko praktika espazio semipublikoetan, ez? Komuna publikoetan, parkeetan, ondartza jakin batzuetan, ez? Orduan, bueno, iruditzen zaitere politan, hola, hitzak bilatzea euskeratik izan daitekela, xede bat, baina aldi berean bide bat, bai memoria historiko queer euskaldun hau osatzeko, ez? Orduan, gero posgarria izan zen, ze Albinak tuli-tuli referentzia hori eman zidan, baina gerora Jogurina Borobarekin abesti bihurtu zuen, sexu askapenaren aldeko abesti bat. Eta gero Squirt daukagu. Bai, eta kursonen antzieran antzuelan, euskara taldea eta talde feminista elkartu ziren, eta elkarlanean antolatu zuten egun bat, egitaldi diferenteekin, trans mugimendua ikusarri egiteko eta itorpena egiteko trans mugimenduari, eta izugarri gustatu zitzaigun, irutu zitzaigulako oso adierazkorra, ipin zioten izena Squirt. Squirt ez dakienarentzat osatzen da euskara eta Squirtin hitzak lotuta. Squirta emakumeen ejakulazioa, bai? Orduan irutu zitzaigun oso modu polita izendatzeko. Beraz, badaukagu Altza Lili hitza eta berak dakarren indar hori, tuli-tuliren musikalitatea eta Squirten ausarria edo arrotasuna. Orduan, guztionek erakusten digu euskara badela espazio seguru bat, badela sare bat, eta badela aliantzak egiteko leku bat.
Da bukatzeko. Bai, bueno, nik aipatu nahi dut ere gaur jantzi dudan kamiseta, ez dakit ikusten den. Kruizina herri kuirola da. Eta kamiseta hau, bueno, pintada hau agertu zen San Franen lehen aipatu dut. Kuir moduan idarnazgunea San Fran izan zen, baina euskaldun moduan San Fran ez zen arnazgune bat, ez? Eta batean ikustea Gorte kaleetan pintada hau, ez? Kruizina herri kuirola da, eta kuirtiz izeneko talde travesti batek, auzoan bizi direnak, San Franen bizi direnak, egin dute kamiseta. Imaginatzen dute eurek ere asmatu zutela esaldia, baina ez nago oso ziur, eta iruditzen zait mundiala, ez, azkenean hori, izan dezakegu, zergatik beti ingeleseko maileguak, baina azkenean euskarara egokitu dugu, ez bakarrik ortografikoki, baizik eta kuirola giro, herri kuirola giro horrekin, eta orduan ere, sortzen, ez dakit, jarraitasun bat San Fran eta bestelako espazioen artean, ez? Eta, bueno, gero, hau bizi pegatina, hau mundiala izan zen bere garaian, ez dakit gogoratzen zuen, Gasteizko talde boieroak sortua. Bai. Eta, bueno, bukatzeko, euskal kulturan, euskal komunitatean, betidanik hitza faltatu izan zaizkigunean, barin duguna da, bilatu, galdetu, nola izaten duzu ezuek. Sortu, edo jolastu, hori betiko estrategia dira. Badugu, ekarritu bi adibide, Maiale Lujanbio eta bere erre ikuskizuna ezagutu duzuen, ikusi duzuen, baina oso sortzaia, oso jolaztia, oso emankorra, oso izan indarrandikoa da, madre mia, bai? Eta gero eukiko genuke Marcos, ezagutu duzuen Marcos Jimeno Eibartarra, eta bere palindromoak, bai? Eta, bueno, hori zoragarria zen, nola jolasten zuen hizkuntzarekin euskaraz, eta euskara eta gaztelania artean, zoragarria. Eta ekarri dugu bat, berak, genero kontuei buruzko palindromo bat, eta arraro, bi punto, hor, arra, eta, bueno, irutu zait egokia, honako, beraz. Zer egiten dugu kanpotik, badaukagu, maieguen zaparra da, bale? Entzungo zenuten bro, entzungo zenuten FOMO, multitasking, osea, demora guztian hitz egiten dugu inglesez azken aldian, bai? Eta abilitzagun, hori da hizkuntza bizia. Bai, hori da 2026an bizitzea, bai, bizioaren planetaren leku honetan. Batzuk egokituko ditugu, eta beste batzuk daude moduan erabiliko ditugu. Beste bidea da barrutik hitza sortzea horretaz aritu gara denbora guztian, bai bereziki jolastu, esperimentatu eta birjabetu. Hartu zuentzat eta bihurtu. Zuen. Izan Marioker. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amaia, June, FOMO aipatu duzula, gela nola dagoen ikusita hemen ere ez dakiruanik. Norbaitek galderarik edo zerbait esan nahi badu. Nik bakarrikan zera, ez da hor lexikoan zentratzen zarete, gero ikanoka eta, baina aidetasunak eta hor, baina batez ere lexikoan, eta orduan tradizioan ikertu, maileguak, sorkuntza aipatu duzuna, ez da? Eta tradizioan ikertzea, ikerketa, suposatzen dut errazagoa dela jolastea, sorkuntzan jolastea, motibagarriagoa ere bai, eta beste aldetikan dudarik gabe baita ere taldearen da mugimenduaren indarra eta osasuna adierazten du baita ere jolasteko gogoa izateak ere. Baina ikertu, hori
tradizioan, testu klasikoetan eta bar, hitz posiblen bila edo? Bai, deitu. Mirenek, aipatu du lehen... Mirenek aipatu du lehen biltegia hornitu behar dugula, eta aipatu du Miren Agurmeabek testu erligiosoak dituela pizkat eredugarri. A ber, ni Bilbokoa naiz, hori komentatu genuen ezango dugu nondik gatozen bizi garen. Eremu erdaldunean bizi naiz, eremu erdalduneko euskalduna naiz, eta, bueno, horre baldintzatzen du nire jarduna, jakina, eta inputa, bale? Ez daukat inguruan etengabeko euskarako inputa. Zer egiten dut nik irakurri. Orduan, niretzat literatura kriston iturria da. Eta Mirenek beste gauza bat aipatu du, eta da, bizkat elkarri galdetu, eta ditugun idiolektoak. A ber, hitz egiten dugu diferente pertsona batekin, bestearekin, konfiantza daukagunarekin, sortzen ditugu hizkerak. Nik nire bikotekidearekin daukadan hizkera, ez izuet kontatuko, baina sortu ditugu hitzak. Eta daukagu gure euskera, bikotelektoa. Bai, orduan, uste dut importantea dela, eta euskal klasikoak irakurri behar ditugu, hori beste hitzaldi bat da, baina, bueno, euskal klasikoak irakurri behar ditugu, kritikatzeko, baina lehenko ezagutu behar dira, eta interesatzen zaiguna hartu, eta zaiguna interesatzen kritikatu eta salatu. Bai, ni klasikoi buruz ez, baina bai astu zaita aipatzea itzultzaileen lana, ez? Eta, bueno, jakingo duzue, baina Mari Mutilandi baten blusa, jatorri ingelez Stone Boots Blues da, eta gaztelaniako edizioan Stone Boots Blues mantendu dute, eta euskeraz Mari Mutilandi baten blusa, eta gainera euskarara ekarri dugu gaztelania zatera baino aurretik, ez? Katakraken eskutik, eta, bueno, Mari Mutil gainera dela oso gertuko edo ez batere arrotz egiten zaigun berba bat, eta zergatik ez, hori, ez dugu butx behar, ez, Mari Mutilandi hor dago, eta bestalde pentsamendu heterozuzena, ez, da beste adibide bat, Monik Wittigen testu kanonikoa, nola gaztelaniaz, el pensamiento heterosexual galdu duen ingelesez straight daukan adiera bikoitza, ez, straight zuzena, osea, euskeraz baduena, ez, zuzena eta egokia edo, ez, orduan hori eta bebai hori aktivismoa orain, karo, ez dugu ikusten klasiko moduan, baina 50 urte barru edo 100 urte barru jakitea, Leharti bain erabiltzen zutela desbiauak, ez? Eta berriro ere irainaren apropiazioa edo boiurria, hori ere mapeatzea iruditzen zaidala, ez dakit nola bait guai dagoela, ez? Eta hori, eta bai, zuk esan duzu gogoratu dut Maria Mur konsoniko editoreak berari ere galdera bota geniola, eta zeran zeukala, konpleju puntu bat nik ere daukadana, ez, euskaldun oso sentitzen ez garen ona, eta berak ekarri zuen aldrebestua, ez, eta esaten zuen, nik erabiltzen dute aldrebestua inbertida esateko, eta ez dakitia den zuzena, baina bosta sola, ez, orduan, nik uste dut euskararekin konpleju puntu hori oraindik daukagun ontzat, ondo dagoela hurbiltzea euskarara jolasetik eta intuiziotik eta zainbeste zuzentasunetik kontuan izan da zuzen straight adiera bikoitz hori, ez? Eta bukatzeko, aipatu dugu Miren, aipatuko dugu Kike gero dator, eta ez gara berriak ez gara zerotik hasi, aspaldi egiten da, aipatu dugun guztia. Aspaldi egiten da, aipatu dugun guztia. Bilatu, testuetan, tradizioan, kulturan, galdetu, eta elkarrekin asmatu eta jolastu. Bueno, horixe, mezurik onena, kafea hartzera joateko.